Arrauna gure kultura eta tradizioari oso lotua dagoen eta oso gurea den jarduera da. Eta 16. mendeko euskal baleontzietan du jatorria. Gaur egun, Kontxako bandera da zaletu guztiek gehien irrikatzen duten estropada. Estropua arraun arloan funtsezko pieza da. Arrauna traineruari lotuta mantentzen duena. Estropua hautsi edo askatzen bada, bakar-bakarrik geratuko ginateke. Ez dago arraunkadarik. Horregatik, estropua oso pertsonala da, eta modu artisauan prestatu ohi da. Parekorik ez duen pieza da. Une zailotan, gure arraunlariek arraunkada bakoitzean jartzen duten lan, sakrifizio eta espiritu horren zatitxo bat helarazi nahiko genizuke. Eta batez ere, Donostiako zure senideen indar eta maitasun guztia bidali nahi dizugu. Berriro ere elkarrekin bidaiatu eta arraun egingo dugu. Elkar ikusiko dugu. Eutsi. Goazen.